Euskal Herria Bildu beharrezkoa ikusten dugu festa eta aldarrikapena bateratzea. Gobernu ordezkariaren figura desagertu behar da herri borondatearen kontrako edozein motatako inposaketarekin bukatzeko. Urrengo abostuaren 23an, sasi guztien gainetik Euskal Herria martxan lelopeko manifestazioa egingo dugu Bilbon, eta bertan aukera izango dugu Urkijuri argi esateko Euskal Herria bakean utzi behar duela, gure etorkizuna askatasunez eta demokraziaz eraikitzeko aukera izan dezagun. Horregatik, Euskal Gizarte osoari parte hartzera dei egin nahi diogu, involuzio agenda ezarri dutenei martxan dagoen herria garela argi usteko, eta oztopoen gainetik gure patuaren jabe ere garela ozen esateko.